Kaixo, ongi etorri Joko Onara. Joko Ona bideopodcasta da, entzun eta ikus dezakezun podcasta, Gaztearen YouTubeen gaude eta EITB podcast atarian ere bai. Zen moduz, hementxe dekorazio berria dugu gainera, 3. denboraldi honetan, eta gure sofa Chester banatan ditugu betiko gonbidatuak. Hola, Salvador. Kaixo. Kaixo, Laz. Lorene Kanabila baitia. Aupa. Zer moduz, neska, Ainhoa kondo? Victoria. Hola. Gaur gogotxu ekingo diogu zen, nik uste denoi eragiten digun gai bat ekarri dugula, irakaskuntzari buruz hitz egingo dugu, batzutan gai polemikoa ere izaten da, baina bueno, ikusiko dugu. Askotan. Askotan, bai. Polemikan ez gara sartuko, saiatu bintzat, ez gara polemikan sartuko. Baina badugu zer kontatu eta nor gonbidatu. Leister hitz egingo dugu berarekin, baina bueno, kareta eta bueltan gatoz. Joko Ona. Ainhoa Victoria, Olatz Salvador eta Lorene Kanabila baitia. Esan dugu, gai polemikoa dela, batez be igual ikastola, eskola, kristau eskola, horre baten da, debatea guk hortan... Meloi desberdin asko nik uste daudela. Ez dugu itzaingo, horri buruz, baina nik uro jakin zuek ze esperientzia izan duzuen eskola garaian, nola gogoratzen duzuen? Denatarikoa, eske, segun zein etapatan, ez da? Ja. Txiki-txikitu den ondo, nik uste joten zinela eskolera olgetan, eta jazta. Eta ezinen konstiente berez beste modu bat edo dauenik eskola bat edo irakaskuntza eroteko edo beste metodologiarik existitzen danik ez zara konstiente. Gero nagusitan, bai, akauen konturatutzen zaranean asignatura bat estatzura guztetan, baina beste irakasle bat dator eta derrepente guztetan datzu. Igual, estatzu guztetan ginez bez, matematika. Derrepente guztetan datzu. Zure guztu aldatu da edo irakaslea gaitita. Aha. Eta irakaslea segun zein dan asko aldatzen da. Badozu norbait irakasleren bat gogoan dozuna eta akordatzen zara berarekin? Ez que niri hau esan dutena justo pasaiaten historia asignaturagaz, historia normalaren letrak esatez guzteu askorik inoz bez, eta historia niretzako zan tostoi bat. Eta pentsetan zuta inozu, historia izan behar da interesgarriz, eta biltzue pelikula bat kontaten. Gainera pasadana, erreala izan dana. Baina beti betzen dut tostoi bat ala, eta baten etorzan sustituto bat, esan izan nire irakaslea, baina trimestre baten etorri izan, eta guzta jaten pilo bat, eta ikasi neuen pilo bat, gero azterketan errepaso bat inta, listo. Ez neuen inberri zen buruz ikasi dana. Orduan daukazu, historiaren marran, derrepente dakazu atal badak. Bai, trimestre bat. Orduan dik aurrera zakitze pasaz. Bueno, gizarte bakarrik, Gero pasaz zait, artearen historian ere pasaz zitzaidan, ikasi genuen momentu zehatz batetik aurrera, selektibitatean sartzen zarako, irakasle oso batekin, eta hori dakit, hortik aurrera, superondo artea, gehien bat modernoa, baina antzinako ez. Eta irakasle txarrik? Bueno, txarra. Horre pilo bat, Pilo bat. Asko eta sistemak ere ez du laguntzen. Nik ikasi nun, Amara Berrin badaukala ikaskuntza metodo berezi bat, eta klaro, nik ez nekin hori berezia zenik, niretzako normala zen, eta gero DBH-en sartu nintzanean ezagutu nun normalitatea, eta hor, bajoia handia aukinun ikusi nunean zertzan egotea 8 orduola etxerita zertan parte hartu gabe eta jasotzen input pila bat eta zuk feedbackik eman gabe, ezer espresatu izan gabe, mugitu gabe, eta gizzer, hor ja, zer da hau. Nik pentsetan egon adibidez, nik eskola publikoan ikasi dut, eta pentsetan egon, igual gobernuak ematen duzela X pauta, eta orduen irakasleak ezin deuela ezebezin, ze holan irakatzi behar deu. Baina gero, irakasle desberdinak eukidotez, eta oso desberdin erondere beran klasea, eta orduen konturatu nintzen, badekiela, bai, malgutasun bet. Eta eukidotez irakasle hona asko. Eta polemikan asko ez hartuko, baina eskola publikoa defendatu behar dugu. Bai, nik defendatzen dut. Eta irakasle batzuk eukidotez, txarrak eukidotez bai, edo iten zoriena el mínimo esfuerzo edo esaten dana. Bai, eukidotez beste batzuk, impliketzen zirenak eta saiatzen ziren ekarten kanpoko jentea entrevista bat iteko, edo motivatu, ez da? Bai, motivatu beste gelako teoria emon eta azterketaz aparte praktika batzuk iteko, edo beste ekintza batzuk. Bueno, horri buruz hitz egingo dugu, irakaskuntzari buruz hitz egiteko noski irakasle bat ere beharko dugu hemen, gu ez gara irakasleak, eta ekarri dugu gure irakasle esaten da bezala, favoritoa. Hementxe da, gure artean EHUko Unibertsitateko irakaslea da, doktorea da, eta hementxe da gurekin Maialen Goirizelaria. Maialen.
Bueno, Maialen, ia ondo zate duten. EH Unibertsitateko doktorea irakaslea zara, ikusentzunezko komunikazio eta publizitate sailean, Euskal Herriko Unibertsitatean publizitatea eta harreman publikoak gradua dozu, eta nazioarteko ikasketen masterra, ere? Bai, hori dana. Hori dana. Eta gainera, gaztean ere kolaboratzen ari zara dida saioan. Eta Hori ere dantzari bai. trebea ere bada. Dantzari ere bai, egia da. Venga, ze gehiago, ze gehiago. Haze kurrikuluma, haze kurrikuluma. Maialen, irakaskuntzari buruz hitz egiteko, bueno, nik ez dakit zuk ikasle izan zeinen, gero irakasle, denbora tartea ez da oso handia, zu gaztea zarelako, baina zuk zelan ze aldaketa sumatu duzu? Vale, bueno, gaztea ondino banaz. Hori da, Ez dakit noiz arte, gaztea baina zara. ondino gaztea konsideraten az, bueno, azteko kriston kanbio ikusi dut, hori zut inozuna, ni pasan azelako ikasle izatetik irakasle izetara, eta hor rola asko aldatzen da, orduan alde horretatik, kriston aldaketa dau, eta bai, ez da, Bai, mikroa gerturatu hortxe. Bai. Hor. ona. Arriro? Ez, Segi du, segi. Vale, nik igerri dotezen aldaketak nik uste 3 puntotan banandu aldo da zela. Alde batetik metodologia. Osea, azken urteatan unibertsitateak egin deu metodologia kooperatibo eta aktiboen aldeko apostua. Eta orduan horrek asko aldatzen deu klaseko dinamika. Hor bere botere aldaketa bat egon da, eta orain ikasleak asko be botere gehiago deko, ikaslea da irakaskuntza prozesuen zentruen dauen persona, eta orduan horre bere metodologia aldatu deu, talde dinamikak egiten dire asko, interakzio asko bilatzen da ikasleagaz, praktikak egiten dire oso lotute mundu errealagaz. Orduan hor badau metodologiagaz lotute, ni ikasle nintzenetik aldaketa batzuk igerri dodaz. Jo, ze ondo, ez? Bai, metodologia horrek... Hori falta motan unibertsitatean. Bai, oso praktikoa dire gauzek, asko entzuten dugu ikaslea, beragaz parte hartzen dugu asko klaseatan, orduan hori bada aldaketa bat. Gero nik, nien ator harrien idazten zan garaitik, baina egia da internetagaz aldaketak ikusi dugu zela. Egun internet oso presente dau, eta horrek ekarri deu informazio eta eduki asko oso eskuragarri ukitea. Orduan, internetak ekarri deuz aldaketak praktikak eta lanak egiterakoan, eta ekarri deuz aldaketak bere informazioa bilatzerakoan eta informazioa eskuragarri ukiterakoan. Hau da, oin ikasleak egiten dabez praktikak etxetik, drivera konektaten dire, eta bakoitza dauberan etxetik praktika egiten, eta Googleen egiten gendu nahizetan zan, klasetik urten, danak batu, eta horre egiten gendu zen praktikak paperean. Osea, horregaz lotute bere, oin inork ez deuz hartzen apunteak klasean paperean. Ikasle guztiek ordenagailu edeki epiztute, eta dauz ordenagailuen tiki apunteak hartzen. Gure da bedana, egelara igotza, egela da guk erabiltzen dugun aplikazio bat, eta horra informazio guzti, eduki guzti egeotzen dugu, eta gure dabe horreukin guztie. Orduan, hortik bere, internetagaz eta informazioan eskuragarritasunagaz lotute bere aldaketa ikusi dut. Eta amaitzeko, da ja jarraituko dugu, amaitzeko aldaketa ikustatena da gerora begire dekien arduragaz. Etorkizunera begira dekien arduragaz. Gure graduen praktikak egitea ez da beharrezkoa. Beste gradu batzuten adibidez magisteritzan beharrezkoa da, eta zientzietako gradu batzuten askotan bere beharrezkoa da, baina gurean gure bada begiten daben zeu zer da, horregaz 6 kreditu konbalidaten dugu eta aukerazkeko irakasgai bat kendu. Orduan ez da beharrezkoa dan zeu zer, eta guk nire garaien ez gendu zen egiten beste praktika, baina orain bai ikusten dut ikasle guztiek praktikak egin gure da bezala, eta ez baten, biten eta iruten. Orduan hori, balde batetik metodologia, beste batetik internetek ekarri deuen informazioaren eskuragarritasuna, eta beste alde batetik gerora begire dauen ardura hori. Metodologian aldaketak bai, eta motivazioan nola ikusten dituzu ikasleak? A ber, nik uste hori dala, ikasle bakoitza mundu bet dala, eta klase bakoitza mundu bet dala. Toka aldatzu klase bat oso motibata dauena, eta klasean superaktibo dauena, baina toka aldatzu klase bat oso triste dauzela, edo ez tekiela motivaziorik, eta horren atzean egon aldire gauze pilo bat. Horren atzean egon alda, klaseko persona bat ez dauela gustora, eta horrek kontamina egiten duela klase guztie, egon alda bere gradu ez dakiela gustaten, egon alda euren bizi personalean ez dauzela ondo, eta horregaitik gero klasean berez ez dauz ondo. Orduan ez dakit zer egon aldan horren atxan, gauza asko izen aldire, badauz klase batzuk, igual motivazio maia baju edana, eta beste batzuk supermotibata dauzenak. Orduan, horren azau sartuten esaten,
motibatute badauz, gilau, gitzi hau, ze klase bakoitza eta persona bakoitza mundu beta, orduan. Claro, eta gero, Gainera- zeuser praktikoagoa itxerakoan, klase espadau motibatute gatza bada, ez da? Claro. Akauen badinozu, teoria emongo dugu, eta listos, ez pasauzi zuak preste. Ja, nola motibatu? Karo, eta Motibatuta momentu ez horretan da, saiatu behar zara zelan ikasle horrek motibaten. Eta orduan, nik ez dakot formula sekretu, Osa, nik esango dut nik zer egiten dutan klasean ikusio dala funtzionaten deuena. Adibidez, nik ikaslakaz askotan txapelketak planteaten dodaz, eta gero botazio bat egoten da, eta irabazleak saritzu betaro, ez dakit EHUko tasatxu bet, edo EHUko kamisetatxu bet, eta horrek asko motibatzen duz ikasleak. Bai, motibatzen dira. Bai. Gero guk emoten dugu klase magistralatan, eta klase teorikotan emoten dugu edukie, eta eduki hori gero kajuten, galderak egiten dodaz, eta ordu neure bere kajuta jolas antzeko bat, Vale. klasean proiektatzen duguz galderak, ikasleak konektaten dira mobilegaz, eta erantzuten doaz. Da orduan da Rollo musikitatxu quiz bet, moduen. bai, Vale. tin, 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 eta hurek erantzuten doaz, eta horregaz bero oso motibata egoten dire. Eta gero batez, eta uste oso garrantzitsu edala, eurentzako baliagarria dan zeus erritea. Osea, ikustea realidadegaz lotura dekola, eta biharko gunean zeusetarako baliagarri izango dala. Iten dauzen hori. Eta orduan. eurak baliagarri sentitzea Hori, baita ere. bai, eta ez pentsa, fonek ez dugu ezetarako balio, Ja. zetako nau iten hau, ez, ikusi, egie da, oin klasan iten gauzen hau telebistan ikusten dut, edo klasan iten hauen hau denda horretan ikusi dut. Eta gero, azken gauza, bere bai ustotala garrantzitsu edana, feedbacka emoten dut, asko. Feedbacka emoten dut, askotan, igual hau aldatu ingo nekea putzu bet, baina bere bai askotan esaten dut, ondo dauena. Osa, hau super ondo dau, kriston lan hain dozu hau, amen, eta hori bere posgarri daurentzako. Ja, akatsak... Claro, Hori bai, esan motibatzen barik du, zer baina dauen txarto, gauza horrekin esan bere bai bai. zer dauen ondo. Ja, ze batzutan ere astu itxakako hori. Bai. Lore, zu oin ikasle ari zara baita? Bai, eske ni supergaztean asondino. Bueno, berriz behaz izan Bai, azango. bai, hori da. Oin karrera iten zabitz. Bai. Ez da iguala, 18 urtekin hastea, edo 20, zenbat? Kasi 8. 28ekin. Ez dakit noiz emitituko da nago, así que igual 28 ya. Egia da. Ez 28 orduan, bai. Bai, Hau 28 emititzerako dekotez. ja zuke 28 biko dituzu. Loreta, zuke oin ikusita, oin hasten da, ez? Hau zure 28 urtekin karrera hasten zara egiten, motivazioa zein da, diferentia da. Zuk ikustazu, igual 18 urtekin ez zinu leukiko motivazioa bera? Desberdina dire motivazioak. Igual beste modu baten ikusten zu. Eske nik ustote 18 deko zuzenean, bueno, edo 17, ni 17 hasi nintzen, baina osakuret esan akabetan zunean batxillergoa. Batxillergoa. Batzutan geusek iten duz inertziaz, ezta? Nire gure garaian, beti zen da, instituto, batxillergo, eta gero unibertsitatera zoaz. Bai. Osea, eta zoaz, zoaz, fijo zoazela. Ez bazoaz da, nahiko arraroa, gehiengoa unibertsitatera guaz. Orduen, zeusetara apunta behar zera fijo. Eta adin horregaz, bada urgentea dekona superklaru, zer gure de boinin, eta joe, ke guai, ezta? Ze normalean, adin horregaz, ez dakizu zer gure dozunin, ze pentsa behar dozu zer ikasi, eta ikasketa horregaz, eukiteko lan bat, gustako jatzuna zure biziosorako. Orduen, Oso argi daukatenek ere batzutan gero volantazo. Gero volantazo, bai, oza, gertaulik, adinik txarrenean, ikuste dut adinik txarrenean erabaki behar dozula, zure etorkizun osoa, gero aldatu aldozu, baina, más o menos zure etorkizun osoa aukeratu behar dozu, adin horregaz, eta adin hori da txarrena, ze adolescentes hau, zugure oso juergan joan, ez zer, ni justo hasi nintzen musikagaz, institutu nago nintzenean, talegaz hasi ginen, eta kontzertuek hemen, kontzertuekan, inal izen eguen karrera bat amaitu, bai, jo nintzen kontzertuak emoten, beste, nire motivazioak beste batzuk ziren. Eta pandemiegaz, denpora libre asko eukin eguelez, jente asko moduen, ezin gendun lan askorikin, orduen pentsan eben, ez nazo gongo zerrin barik, eta hasi nintzen musika gradu ikasten, batez pentsetan dut, gero igual ez dut erabiliko. Ez dut erabiliko lanerako, ezta? Igual titulua ez dut erabiliko, baina niretzako... Ikasteko. Bai, nik ikasteko, geuse batzuk balio izango ztiez niretzako, beste geuse batzuk bota ingotez nire burutik, baina, niretzako ingo dotezen ikasketa batzu dire, eta 18 urtegaz zuretzako da, baina ez tozu eran ikusten, petetazu inbehar dalako ingo zule.
Bai, eta zenbat jendek aukeratuko zun karrera beste leku batea juteko ikastera. Bai, gurasun Zer dago etzetik... kanpoan, a ber, ba, kanpoan area, egoteko, venga. bai. Edo gurasoek esandakoa egiten amaitzen. Hori bai. Askotan esaten da, eta bueno, nik behintzat inguruan askotan komentatu izan dugu hori, karrera, edo batxillerra bukatu, eta 18ekin, ez, Lore, zuk esatuzuna, erabaki bat hartzea, ez da erresa, eta ze pena, nire kasuan behintzat, ba ez daukitzia urte bat, lasai egoteko, lana bilatzeko, kanpora juteko, eta... Año sabatiko, ez da? Bai, bueno, hori... Egiten dute kultura anglosajoietan gehiago gapien dute, hemen igual ez bidaiatze dute, eta... Hau ikusita, zuk nola ikusten duzu? Hemen ez dago ohitura hori, eta egia da olatzek esan duguena, beste kultura batzuten oso ohikoa dela, Lorek esan duguena, ez da, momentu horretan zuk ez dakizu zer gure dozun, ez dakizu zer gustaten datzun, eta askotan hartzen dozu erabakiek hartu behar dozu zelako, eta ez dakizu zer dan gure dozuna. Eta justo lehen komentaten egon gara Ainoa eta biok, beste unibertsitate batzuten bere nik ikusi zendo dala, estatu batutan ikusi neguen, ez dakit hau badan estatu batu guztietan iten dan zeu zer edo justo ni egon nintzen unibertsitate konkretu horretan, baina ikasleak hasten dire lehenengo maila ikasten, eta lehenengo maila horretan deki aukera gradu desberdinetako irakasgaiak hartzeko. Adibidez, zu ikasten zauz, imagina, zientzietako gradu bet, baina aukera dekozu letretako zeu zer hartzeko, ez dakit idazkera, edo filosofiako zeu zer. Orduan horrek emoten dotzula aukera, beste gauze asko bere ezagutzeko. Eta nik uste hori oso aberazgarri edala. Bai, aukera, horrez dakit aukerari badagoen aldatzeko, ziurrenik egongo da. Osea, ordaintzen baduzu, seguro deko zula aukera aldatzeko, baina uste oso aberazgarri edala, bai. Eta oso zientzietako dan persona batek, edo oso letretako dan persona batek, aukera deko beste palu batzu bere bai ikutzeko, eta oso politetan zeu zer uste dut dala. Jo, esaten zabizen hau nik bentzun dut, bai, eske igual entzun dut zure agotik, ez dakit. Claro, igual ez dakit no kontabosteme, igual zuizen zara, baina. Horri biliko ginen zutan. Eta hau oso interesgarra iruditzen gat, batxillerra amaitutakoan, unibertsitatera juterakoan, zuk askotan esatu duzu, unibertsitate garaia hori iztalikela baita batxillergoaren bigarren zati bat edo. Bai. Jarraipen bat. Eta hori ez litzatekela hola izen beharko. Bai. Hau askotan esan dut, eta guk igual informazio asko jasoten dugulako, jaso beharko ez gendune. Kasureko gaurrenoa klasera buruko minedeko dalako. Gaur ez noa ez dakit nora, justo nire amamari ez dakit zer pasadako lako, eta horrek zelan gu baldintzatu iten gaitu. Baina gero lehengoan egon nintzen nire lankide eta oso lagun on bategaz berbetan, eta ez dakitze puntura arte hori dan errealidadea, eta ez dakitze puntura arte dauen hori lotute kids these days terminoagaz. Osea, termino hori da, termino horrek esaten deu, helduek beti ikusten dugu zela, helduek, oin izango, eta purtzu bendagu bakarenak, beti ikusten dugu zela, gu baino gaztea bat direnak txarra moduen. Osea, zenbat biderrentzun dugu, gazteak gaur egun ez da birakurtzen, ez dire aktiboak, ez deki errespeturik, osea, hau da gauze bat, historian beti errepikatu izen dana, osea, ez da gaur egungo gazteak aslotzen dugun gauze bat. Eta estatu batuetan, 2019 argitaratu zeurien artikulo bat horregaz lotute. Eta egin zeurien ikerketa bat, 33 eta 51 urteko personakaz, 3.400 personagaz. Eta esaten zeurien horren atzean gauze bi dauzela. Alde batetik, zu hona zarenean zeuzetan, aurrekoan limitazioak oso errez identifikatzen dozu zela. Eta beste alde batetik daula lotute memoriagaz. Hau da, guk konparatzen dugula beste persona gure egungo personagaz. Ez gu garai horretan zelakoak ginen. Aztu iten dugula. Orduan ez dakize momentura arte, nik hori esaten dodenean hori dau lotute errealidadeagaz, edo dauen lotute niteko dan pertsepzioagaz, eta aztu egin dodala nik momentu horretan zelakoa nintzen. Orduan uste dut apurtzuet, empatia garatu behar dugula gehi, uste dut hausnarketa apurtzuetin behar dugula, eta pentsa behar dugula benetan gu zelakoak ginen momentu horretan. Osea, horregaitik hori esaten dugunean uste dut bueltatzu beten behar dut txegula, eta hau, biziko esparro guztietan aplikaldogun zeu zer da, ez bakarrik irakaskuntzan, Nik hori egiten dut orain, entzuten ditudanean juergan abesten taula, ni hoean nagonean edo, ni relajatuta nagonean, esate, baina zu nola ibilizina. Claro. Hortik abesten, hortik antzuru kuadriakin, bai. Eta arratuta, eta... Alantze da, bai. Beste kontu bat ere bai, irakasle ibilbidean, zure ibilbide honetan bentzat, ez dakit, hobetzeko nahia sentitu dozun, zure lankideek badaukien aldatzeko behar hori, edo nola ikusten duzu, batez ez ikasleak, irakasleak? Bai,
gu behartute gauz. Osea, gu evaluazio konstante baten gauz, ikasle direnak badakie, igual ez dakie ze puntutara arte dan hori garrantzitsue, baina guk lau hileko amaituten danean galdetegi batzuk pasaten duguz, eta galdetegi horrek super garrantzitsuet dire guretzako, irakasle guztiek ez dabez pasaten, igual ez dakielako interesaten, baina nik beti pasaten dodaz, eta ikaslei beti esate dutxiet oso garrantzitsuet direla, bi gauzen gaitik, alde batetik guk badakigulako gure irakaskuntza zelan ebaluaten daben, eta hori guretzako oso importantea da, eta beste alde batetik, horrek guri lagunduten dozkulako. Guk osagarriak soldata igoerak behar dugu zenean, unibertsitatean aurrera egiteko, gorantza joateko, ebaluazio horren emaitzako oso garrantzitsuet dire. Orduan alde horretatik, alde batetik ebaluazio konstate baten gauz, eta aparte, ni baina denbora guztien egite duten lana hobetu gurean, da unibertsitateak eskaintzen dozkuz bere bai ikastaroak, urtean zehar dekoguz hiru garai eta momentu horretan dekoguz ikastaro desberdinek, lehen komenta duguna, metodologia aktibo lotutako tailerrak, diversitatea lantzeko klasean, irakaskuntza gaz lotute dauzen gauzo guztiek ikasteko tailerra tekoguz. Eta nik tailer horrek egiten dodaz. Eta maitzeko ikasleakaz, nik ikasleakaz denbora guztien ikasten dut. Ni naz persona bat superegituratut eroten dodana, klasera sartzen azenean errepaso mental bat egiten dodana, klase guztieteko eta superorganizata, eta egun baten heltzen az klasera, eta hurrengo egunerako prestatut eukin duten klasea goiti beraldatu behar dut. Ikasi dodalako, igual nonork zeuzer ez duela ulertu ondo, praktika hau ez dala, nik nire buruen idea bat eukin dodala, eta ez duela funtzionaten, orduan horti bere ikasten gauz, ikaslen gaitik gauz, ikasten denbora guztien. Bai, ikasteko gogoa, eta hobetzeko beharra eta gogoa bere bai denbora guztien. Zondo. Bukatzeko, askar, eta oso garrantzitsua dalako, kurrikulumari garrantzia eman baino, ongizateari ere garrantzia ematen diozue, bateze, arreta psikologiko orako zerbitzua martxan jarri duzuelako. Zertan datza? Nik esango dut nik dakidana, Bai. Gu ez gara irla bat. Unibertsitatea gizarteko parte bat da. Gizartean presente gauz, denbora guztien eta esparru guztietan. Eta gizartean gertatzen diren gauzak unibertsitatean bere bai badauz. Orduan, oin urte batzuk, joztak izazki ze urtetan izen zan, sortu zan arreta psikologikorako zerbitzua unibertsitatean. Hasiera baten zan, unibertsitateko kolektibo guztientzako, momenturen baten, zehose gaitik behar badozu laguntza bat, horra joan eta erantzun bete moten zotzuen, eta uste azken urtean zentra direla batez be graduko ikasleatan. Segaitik, jente asko gure izen duelako laguntza hori, eta konsideratzen dalako ikasleak direla debilena diren kolektiboa, eta orduan asko zentraten dabiz graduko ikasleatan. Eta zenbakiek orain dabe, ikasle asko joaten dire, ikasle askok deitzen dabe zerbitzu horretara, eta badau. Eta beharrezkoa da. Bai. Eta, behintzat, badau, arreta psikologikorako zerbitzu hori, gazteek behar badaue, ez darako bakarrik kurrikuluma, eta ikasten dana, eta, ikasten da baita ere, ongizatean. Batzutan emoten deuz, ez dugu komenteu, ez dugu zue sentsazioa bizigaran sozietate honetan laboralki dana dala tituloa. Titulitiza dauke. Kere hori samarrun, eta itzein dugu unibertsitateaz, zu unibertsitateko irakasle izan da, eta baina batzutan ez da kontemplatzen pertsona batek ez ikastea karrera bat, eta gaur egun ere behar ditugu elektrizistak, beste formakuntza mota bat ingo duen jendea, niko haintxe bertan eskertuko nuke ere ukitzea formakuntza minimo bat, beste gauza askotan, ni pertsona autonoma izateko, ikasteko, ez profesionalki edo agian bai, baina hori, hain beste enfokatu gaituzte karreretara, eta orain ez dala karrerarekin nahiko, orain eta gardezu master bat, ezagizer, eta ez bukatzen zure formakuntza hori ezakindu izarte, denera luzatzen da, eta gero lana aurkitzeko ere nahiko lan. Bai. Meloi asko. Alan dabe gu bere saiatuten gara, unibertsitateak emoten duen prestakuntza akademikoa emoteaz gain, beste erabateko prestakuntza bere bai emoten. Unibertsitatea badeko kompetentzia transversalen katalogoa, eta hor, egun dekozuz tutorial pilo bat interneten, egun dekozuz kurso online pilo bat gauzek ikasteko. Orduan guk emon behar dugu balio erantzi bet. Prestakuntza akademiko hori emoteaz gain, emon behar dugu beste kompetentzi batzuk, eta nik klasean saiatuten az bere bai prestakuntza akademiko hori emoteaz gain, beste gauze batzuk emoten. Asko lantzen komunikazioa, asko lantzen, guztie feminismotik egiten, diversitatea, berdintasuna, arazo erreal bat zelan konpondu ikasten,
ze testu inguruten kokatzen garen ondo azaltzen, gure kultura zein da, non gauzen, orduan beste kompetentzi batzuk bere lantzen, eta guzti hori hitzaldiekaz, pertsona profesionalak, mundu profesionaleko personak ekarten, oin azte pare bat etorri zan berri egunkariko marketing teknikarie, datorren astean ekarriko dugu publizitate agentziko persona bat, eta gero, eurekaz bizitak egiten, EITB-ra joan azeurekaz, berri egunkarire joan azeurekaz, La Taller Bilboko erredakziora joan azeurekaz, zakit eta ikasle horiak bere ekarten. Zehozelan, prestakuntza akademiko hori bakarrik emoteaz gain, nik uste dut beste gauze batzuk bere mon behar dugu zela unibertsitatean, eta nizikera nire aldeti zaiatutenaz hori iten bere bai. Horretarako behar dugu zure moduko irakasle gehiago. Ja, bueno, ez dakit. Maialen, mila esker. Zuheri. Bueno, gaur rontxe, badakitzu hementxe gure albuan dagoela, gure kolaboratzaia zuk ondo ezagutzen duzuna. Bai. Andrea Aranburu, zatoz, Andrea. Hau, Andrea. Eta Andreak emakume artisten sortzaien proiektuak ekartzen dizkigu. Bai, eta gaurkoa gaien bere hortan nahiko zaie dela iruditzen zait. Elikadura nahasmendu zitzin behar dugu eta unibertsitatez eta hitzeiten nahi txuzaten ez, nik pentsatzet baitare, EHUne olako kasuk izango diela ez, gizarten islan enen. Bai, bideko guz, bai. Eta ikasleen aldetik nik askotan ikusten dut ardura asko jaten dugunagaz lotute. Bai. Osa, ikasle asko azken aldien, igual lanak eta zeri buruz egin planteaten dugu zenean, beti osasuntzu jatea, veganismoa, oso kontzientzia asko deki elikaguragaz. Bai, euren kesketako bat hori da. Bueno, gaurko proiektu nizena da, jo tamen quise ser como Ana y Mía, eta guain azalduko izu edana, bale? Protagonista edo sortzaia da Leire Martin, eta da Murriotarra baino bizi da Kordoban, Espainin. Eta guain nahi da, bertako udalan, laguntzen, elikadura nahasmenduren bat daukienei. Eta itxen ditu ilustraziok, guain argitaratu do liburu bat, jo tamen quise ser como Ana y Mía izenekoa, eta ilustraziok entzuten ari zareten ontzat, dieola urdintxok eta grisaskak, eta gaie oso, hortan zentratzen da bakarrik. Zergatik, gai hau, berak azalduko digu. 14 urterekin anorexia diagnostikatu zidaten. Nik hasieran ez nuen zinetzi. Ozidei okerra nuen gaizotasun hauen inguruan. Nire gurasoek ere ez zuten gaizotasuna zulertzen. Oso informazio gutxi zegoen eta dago. Informazio falta horrek eragin zuen hainbat profesional ezberdinekin frogatzea. 16 urterekin elikadura jokabidearen nahasmenduetan espezializatutako psikologoa aurkitu nuen arte. Errekuperazio prozesu luze eta gogorra izan zen. Anorexiatik bulimiara pasatu nuen, autolesioak, depresioa, antzietatea. Asko sufritu nuen eta more eman nahi izan nuen. Baina gaur egun atzera begiratu eta egoeraren alderdi positiboa begiratzen saiatzen naiz. Gaur egun naizen pertsona izatera eraman nauten ikaskuntza guztiekin geratzen naiz. Bestela, agian, hau jasan izan ez banuen, ez nintzatekeen gaur egun naizen pertsona izango. Bere esperientzia eta ikasgaie. Eta orduan guai saiatzen da, egora antzeko baten daren pertsona laguntzen Ana y Míakin, eta berak azaldu ziten, Ana y Mía diela interneteko bi jainkosa, Ana da anorexia eta Mía da bulimia. Eta bi jainkosa fiktizio hauek auspotzen dituzte olako gaixotasunek. Eta dare mugimendu asko interneten olako gauzen alde. Sustatzen olako gaixotasun mentalak. Eta, klaro, behak itxen du, horri huelta eman, eta salatzen du, sineskeri horiek egotea, medikuke askotan eskertzen du itxen du lana, eta guzti hori guen, bildu do liburu hontan. Eta gutxi asko, hoxe da bere lana. Maialen zuk esaten zinun, informazio asko iristen zaiela, internetetik, eta zuen lanare izan lehike hori filtratzen jakitea. Bai, jakitea ze informazio dan benetan garrantzitsue, beti, nik hau beti esaten dutziet, askotan, ez gazte guztieri gustaten dazkuz bufalo zapatillek, eta esaten dutziet, bai, klase honetan, zenba personari gustaten dakoz bufalo zapatillek? Bat, dainot, igual ez indo zuen baiestapen hori ez da holan. Osa, bilatu informazioa, kontrasta informazio hori ikusi benetan holan dala eta ez emon baiestapenik atzean zer dauen ikusi barik. Osa, hori bere oso gauze importantea da. Nik ez dut, zeu zer ikasten badozue ametik, mesedez, informazioa topain behar dala, kontrastein behar dala eta ezin direla baiestapen apotan holan por holan. Osa,
txikera hori importantea dela. Eta horrelako referenteak bilatu. Leirei nahi gabe idazten diote gaixodaren pertsonek, ustez berake uspotzen ditula olako gaixotasunek, eta leirek pribatutik esatei gebida. Nik iguala pasanun, eta enaiz zuk nahi dezun hori, edo ez da zuk petxatzen un kontue orduan. Nik esatei zutera da laguntza eskatzeko. Eta gehienetan hori da beak ematen duen aholkue, baino baitara esan ziten WhatsApp taldek daudela, bueno, informazio kerpila bat interneten, orduan ez balmak izu nun bilatu, kontu zibili beharra dago. Gai, larria da. Eskerrik asko, Andriu. Zuei. Horrelako emakumeak ekartzeagatik. Maialen, mila esker zuri ere bai. Zueri. Plazer handi izan da. Oso motza, geratu da. Gauza asko eta hitz egiteko gogoaz, baina, bueno, beste baten etorriko zara. Etorri mungiregu bat zeu hartzen eta kontakotzu gehiago. Vale, hori da, off the record, ingo dugu. Hola, mila esker. Eskerrik asko. Zuri bai, Lorene Kane. Eta Itziar, June, Ales, Susana, Eider, Ainhoa eta Edurnari ere, badanoi, mila esker. Zuei, urrengor arte esango bizuegu, eta mila esker hortxe goteagatik. Agor. Eio. Zure musika